Zillo katerako du falta. Rikori eman naitzion. Azkenean kanpora ateko sakea. Atletikek Villanuevak aterako du. Atletikea legindu behar duena da baloia luze jokatu baino gehiago baloia jokatu. Zabaldu zelaia, egaleko jokalariak oso zabal jokatu, eta nortiken aurrea jokaldiak antolatu. Baloia mobitu, ikutu, luze jokatze horrek galdu egingo du, oso zaila delako horrek gol aukera sortzea, kontrola errezagoa da. Mentxaka egalean, Mentxakaren erdirak eta Jon Moiak moztu, Oskarriko buruz kontrola, ezkerrez urrundu, Etxebarria indartxu, hor da Morcillo. Baloia beste aldetik kanpora, alboko sake ezker aldetik aterako du Bilbao Atletikek. Suelo, Sabo, guárdala! Iban Malon, falta egin dio azkenean, baloia Alavesentzat. Esate zioten ba, No hagas falta. Hor, eske bere arean dago. Bere atera begira dago. Ezin du baloia jokatu. Zu bere ez dio zugusten jokatzen. Eta falta bat ematen dio zuten baloia behitea. Nuen pintzen duen. Etxe zaite. Gauza horiek uki behar dituzela ja maila honetan, jokalari. Oinarrizko gauza direla. Alabez oiuak, Lezaman. ¡Cago en la puta, Malón! Zundu zue. Zer esan duen, Tomek? Estanda egitear dago. Bai. Anoetan ere alaxe ikusi genuen, Sufritzen taldearekin, sufritu beti egiten du, baina modu diferenteetan, anoetan asko nabarmen sufritu zuen taldeak huts handixamarrak egin zituelako, Javi Rossi bestela galdetu, zenolako opari egin zion atezainak eta gaurko honetan berdinketarekin joanagatik berdintxu dago. Albizua, baloia atzera, Zerrajeria, alde batetik bestera eraman nahi zuen, Iban Malonek ikutu du, hor da Indiano, Salcedo, berriro Indiano, baloia urrundu, Oskarriko, Etxebarria, aurrera egin du zentralak, Albizua, Mentxaka, baloia ez da kanpora joan, Igor Martínez, Morcillo bere gainean, ondo kondu dio alare Mentxaka egerdiratu urko berarentzat, honen erremate saiakera, kanpora, ateko sakea, Alavesen alde, taldaketa Joseba. Alaxe da bai. Bilbao Atletikek bigarren aldaketa egingo du, De La Fuentek bigarren aldaketa, Enrik Saboritek utziko du zelaia, eta berdeguneratuko dena Iban Minez izango da. Bigarren aldaketa, lehenengoa behartuta egin behar izan duelako, altezainak min hartu duelako, egin du Luis De La Fuentek. Jokaldi, oin ikusi dugun jokaldi horretan hor ikusten da, ja nabarmentzen da, Alavez gutxiago egin dagoela, Atletik baloia gelditu eta jokatu egiten du, eta hor arazo gehiago sortzen du, eta iruditzait hori dela pixka bat egin behar den jokoa. Hor nagusituko da. Bestela baloia luze jokatzen eta bar, oso gutxitan nagusituko da. Las ayudas con Jon, el pasillo interior, que no te lo ganen. No te la defensa. Iban Malonek aterako du. Azkeneko adierazpen horiek entrenatzailean zen, Tomeren zen. Etxita bizela, ez? Aldu zutuna egin, ez? Bai. Galdu egin dute Gasteiztarrek erasoan. Baloia Bilbao Atletikentzat. Berehala eman diote Alavesi, Salcedo zelaiardian, Jon Moya, honek gora, Oskarriko eta Albizua, jokoz kanpo. Lehenengoa agian, Lehenengo zatian ez dugu izan, jokoz kanpokorik, eta hauxe izango zen lehenengoa. Etxebarria, beste erdiko atzelariarekin
jokatu du Santa Mariarekin, honek ezkerrera Eneko Bobeda. Eneko Bobedak erdira egin du, Quintanillak atzera. Baloia mugitzen, hasi da saiatzen behintzat De La Fuenteren taldea. Hor egin behar du Zulua. Hor ikusi behar da, jokalari bat gehiago duela. Minez, Igor Martínez, bere aurrean Morcillo, indartsu sartu da Morcillo, baloia kanpora bota du, albotik aterako du Bilbao Atletikek. Ordu erdia sofritzeko, Alavesek. Atletikek irabazteko. Ja ikusten da gainera azkeneko minutuetan nagusi dela, Alavesek aurrera ez duela egiten, ja pixka atzera pauso bat egin duela. Aldaketak ere hori irakutsi dio pixka bat, ez? Askotan egiten da aldaketa, zelai erdiko jokalari bak entzen danean, batez ere hor Euskarri lanak egiten duten hor behar da beti besten bat, ez? Baina igual momentu bat egoten da